Kaixo guztioi, kasu honetan egingo dugu urrengo problema, bai, ebatziko dugu. Hemen lehenengo aldiz agertzen zaigu plano ebaki bat, baina kontzeptualki ez dugu ezer berririk emongo, bai badago polea bat hemen, soka bakar bat, beraz tentzioak agertuko dira, soka bakarra dagoenez tentzio bakarra, biak lotuta daude beraz azelerazio berdinarekin mugituko dira, baina bueno, joan gora gutxineka ariketa egiten eta gauza guztiak miaskat. Bueno, hau da gure problema, ematen dizkigute bi masa ezberdin, bakoitzaren masa, vale? Lehenengo masa izango da bigarrenaren erdia, eta ematen diguten marruskadura koefizientea. Beraz, laguntzeko eta zehazteko, marruskadura koefizientea aurrela jartzen dut, vale? Goratzeko hemen marruskadura izango dugula. Vale, lehenengo pausua izango da gorputz bakoitzaren indarren diagrama egitea. Lehenengo gorputzaren kasuan, badaukagu gorputz bat, gainazal baten gainean, bai? Joan gara baldintza begiratzen, lehenengo baldintza. Masa dauka? Bale, bai, pisua. Jarriko duen P. Horretaz aparte. Gainazal batekin kontaktuan? Bai, normala. Jarriko duten azpi bat. Ez da beharrezkoa normal bakarrengo delako, baina lehenengo gorputzaren normala denez, idatziko dut. Venga, gauza gehiago. Kanpoko indarra agertzen da? Ez digut esaten, beraz, ez. Egongo da marruskadura indarra? Bai, zergaitik mugimenduan egongo delako, bai? Mugimenduan egongo da gure gorputza, eta horretaz aparte, gainazal batekin kontaktuan dago eta gainera marruskadura koefizientea eman digute, beraz, hori da pista definitiboa hemen F azpierra idazteko. Eta azkenik, tentzio daukagu, soka daukagu? Bai, badaukagu. Eta izan bar da gorputzetik kanpora, beraz, ona edo ona, eta egon bar da sokan, beraz, aukera bakarra da, hemen idaztea tentzioa. Bukatu dugu gure lehenengo gorputzarekin. Orain joango gara egitera gure bigarrengo gorputza. Kasu honetan izango dugu kutsa bat, kutsa bat, eta kutsa honek badauka masa, beraz, pisua dauka, ez dauka normalik, ez dauka marruskadura indarrarik, baina izango da tentzioa, eta tentzioa gora egingo dio. Vale? Beraz, hau izango da gure indarren diagrama. Bigarren pausuan, pentsatu behar dugu gure sistema nola mugituko den, bai? Suportzen dut, masa bat hemen jartzen baldin badugu eta beste masa batekin konektatuta, baina karo, hau bera egin behar du, beraz, hau arrastaka egingo du, horrelako zerbait, ez da? Azelerazioa horrelako zerbait egingo du. Beraz, lehenengo gorputzean azelerazioa izango da horizontala, eta aldiz bigarren gorputzean izango da vertikala, eta bera begira kontuz horrekin, ez dagoela gora, eta horrek zer ikusi dagoela beti. Bale, orain egiten ditut gure ardatzak. Gure ardatzak izango dira bai vertikala eta bai horizontala, bale? Bai, ados daudelako azelerazioarekin, kasu honetan azelerazioa ardatz honen gainean dago, eta kasu honetan honen gainean. Eta orain jarri behar dugu zeintzu diren norabide positiboak. Nola hemen azelerazioa beti positiboa izan behar den, hau positiboa eta hau negatiboa. Eta hemen ez dagoen ezer, goikoa positiboa. Eta hemen nola hau positiboa izan behar den, bera begira positiboa izan behar den, bekoa positiboa, goikoa negatiboa, eta hau beti bezala. Eta honekin, kapazak izan behar gara ja, urrengo pausua egiteko. Hirugarren pausua ez dut egin, indar guztiak daudelako ardatzen gainean. Saltatzen baldin badut, esan nahi du ez dugula erabili behar. Vale? Aurreko bideoak ikusi baldin baituzue, jakingo zuen noiz erabili behar ditugun. Vale? Baiatxe behar ditugu, kasu bakoitzeko ekuazioak. Hemen, isa ardatzean, positiboan izango du T, negatiboan F azpierra, eta hau izango da gorputzonen masa, bider, azelerazioa. I ardatzean, positibo bezala izango dugu N azpi bat, negatibo bezala pisua, eta norabide honetan mugitzen ez denez, 0. Hemen, isa norabidean ez dago zer, beraz, multzo hutsa jartzen dugu, eta hi norabidean, gogoratu mesedez, esan dugula, bai, bera izango dela positiboa, beraz, bera doana pisua positibo izango da, gora doana negatiboa, eta hau izango da, bider M, bider A. T jarri dugu bietan tentzioa berdina delako, eta A jarri dugu bietan azelerazioa berdina delako. Vale? Eta horrela galtzen izku ekuazioak gauzatxo bat, astu zait lehen jartzea, hau dela P azpi bat, vale? Bi masa dauden, parkatu, guztietan P azpi bat, zelan dagoen, P azpi bi, paratu bitu guztiak, hau da, P azpi bi, bigarren gorputza delako, eta hau P azpi bat lehenengo gorputza delako. Aldatu dan beste gauza bat izan da, vale? Hemen FR, ja, hortze sakatu duala, nu bider N bat. Horrelakoak ditugunean,
marruskadura indarra landu genuenean izan zen problema bat, zinetan gutxi gara bera horrelako zerbait agertzen zen, TBR-en uste UTF agertzen zela, eta horretan egin barzena zen lehenik eta bain ekuazio hau lortu, N bat lortu, eta gero hemen barruan sartu. Baita ere beste dio batean komentatzen dizuen, interesgarriena dela beti saiatzea hasi lantzen berdin zero daukaten ekuazioekin, eta hori izango da zuzen ere egingo dudana. Vale. Bueno, aurretik egingo duena zenbaki guztiak sartu, bale? Beraz, ekuazio berdinak edatxeko ditut, baina jadatu guztiak erabilia. Beste akatz bat, jozena nagoen gaur. Espero dut zuek konturatu izana. Hemen jarri bela P2 kente berdin hemen bidera, eta hemen berdin zero jarri dut. Ikusten duzuenez, hemen, etengabe. Igual baten batek esango zuen, horren beste erratzen baldin bazara, segeitik ezara berriz ere bideo egiten. Aukera bat zen, baina ni nahi agut ikustea zuek etengabe erratzen garela, baina gero konturatzen baldin bagara, ez dago nire gara sarik, baina konturatu behar gara. Vale, orduan, egin duena da zenbakiak sartu, vale? Eta orduan, ze lan garatuko zen, bale? Hasiko naiz lantzen, ekuazio hau berdin zero daukagulako, ze beste biak ez dira berdin zero. Berdin zero den horretan, N azpi bat, izango da, berdin, bost, bider bederatzi, sortzi. Eta horiek dira, 49 Newton, berdin N azpi bat. Beraz, hori izango da ja gure lehenengo emaitza. Bai? Emaitza hau erabili behar dugu, hemen sartu behar dugu. Eta hori, sartzen baldin daukagu. T, ken, 0, bat. Orain, N bat jarri barrean ja 49 erabiltzen dugu. Berdin, bosta, bale? Eta orain idazten dugu, azken dugu ekuazio hau, amar, ken, T, berdin, amar, A. Eta daukagu ekuazio sistema bat, bi ekuaziorekin, bi ezagunekin, eta aurreko bideoa ikusi baldin baduzu, edo orain ez dakit aurrekoa ez, orain dela bi bideo gogoratzen, horrelako ariketa gertzen zaizkizunean, modurik errazena da, ekuazio sistema hau laburpen metodaren bitartez erabiltzea, egiten dituguna da bi ekuazioak batu eta beraz hau honekin joaten da, eta gertzen zaigu hemen. Amar, ken, 0, bat, bider, 49 berdin, bost. A, gehi, amar, ez baldin bauzu elortzen hau, joan horreko bideo batera polekin lantzen duela, eta baita ere gogoratu laburpen metodoa ekuasistemak ebazterakoan zelan erabili behar den, bale? Eta hau geratzen zaigu, amar, ken, lau, bederatzi, berdin, amabost, A, bale? Ustut guzti ondo bintuala, bai, ez, bale, banengoen ni, behitu nuen erratu nahi zen, fijo zuek konturatu zaretela. Hemen, P2 jartzerako momentuan jarri dut amar. Zogete bat naizelako, eta jarri bardena da, amar bider, jarriko dut gorrez, bale? Bider bederatziko mazortzi. Beraz, hau izango zen, hemen baita bider bederatziko mazortzi. Eta hau amar bat izan barrean, ja hemen bai borratuko duela, bai? Borratzen dut amarrau, eta hau izango zen, 88 ken hau. 88 ken lau, bederatzi, horrela bai. Eta horrela zelan geratzen zait. Vale. Hau, ematen du, kalkulagailu erabiltzen bali osua, 83, bat, berdin, amabost, A. Beraz, 83, bat, zati, amabost, berdin, A. Eta horrek ematen du kalkulagailuarekin, 6,8 bat, metro zati segundu karratuko. Eta hau izango da, gure urrengo amaitza. Eta azkenengo amaitza lortzeko, bai, egin behar duguna da, oraintxe bertan lortu duguna, basartzen duzue hemen edo hemen eta kalkulatzen duzue, eta amaitza eman behar duzue, niri behintzat eman dit, edo ez dut kalkulatu. Kalkulatuko dut oraintxe. Esan bezala kalkulatuko dugu, erabiliko duan ekuazioa izango da, hau erabiliko dut. Bale? Metik jarrituta, ematen digu. T, ez dakigula oraindik, minus 0, bat berrotatzi da, lau, bederatzi, berdin bost, eta A dagoen tokian, erabiltzen dugu, hemen kalkulatu duguna. Horrek ematen du, bider 6,8 bat. Jarraitzen baldin badugu, T, ken, lau, bederatzi, berdin, eta kalkulagailuak ematen dit, 31,05. Hortaz, T izango da. Lau, bederatzi, gehi, 31,05, berdin, 35,85 Newton berdin tentsioa. Eta hau izango da, gure tentsioa. Bideoetan konprobatu duzuenez, kantzatuta nago, kostatzen zaiz gauzak egitea, baina azkenean lortu dugu
ariketa bukatzea.